Aranguren telebistak aurkezten dizue Aran ipuinak. Atxuna kaskazuria, putz egin eta kontuz, mutiloa. Udaberriko arratsalde batean, bi haur Zubingo zubitik gertu zeuden arratsaldea gozatuz, patxadaz, etxanda eta toko-toko entzuten. Toko-toko. Aneri, hauetako bati, burura etorri zitzaion bere amona kontatzen zuen ezapide zaharra. Okil handia basoan, mokoa txikiaz mintza. Toko-toko, pagoa danborotxa. Eta Mikeli bertzeari komentatu zion. Eta bion artean hasi ziren okila non zegoen bilatzen. Toko, agian hortik, toko, ea nor zen endabizikoa aurkitzen zuena. Toko. Momentu horretan, Markel, bere arreba txikiarekin, agertu zen, eta haiekin batera, Zubingoko zubia zerkatu zuten, bertze alderantz, txikoriaz beteta zegoen belardi batera joateko. Zubingon bertan, Mirenek hartu zuen atxun bat. Eta hasi zen putz egiten. Eta denok atxunak hartzen eta abesten. Amona gorria, atxunak azkazuriak, putz egin eta ega. Amona gorria, atxunak kaskazuriak, putz egin eta ega. Dena, aziz, bete zen. Dena ez zen ezer ikusten. Eta aziak desagertu zirenean, glups, haiek ezagutzen zituzten enparantza kaleak, igerilekua, ikastola, zubia, dena desagertuta zegoen. Mutiloa, oraindik eraiki gabe egonen balitz bezala. Ara, baina non daude gure etxeak? Eta non dago igerilekua? Eta ikastola? Non dago dena? Zur eta lur geratu ziren. Eta batean, batek daki nondik, ardiak. Baina nondik atera dira hainbeste ardi? Baina entzun zutena izan zen ikarragarriagoa. Pausoak. Indartsuak. Gero. Eta gertuagoak. Makurtu ziren, ardien artean. Agertu zen gizakia nolabait errateko, tartalo zelako. Aiene, ez dakit ezagutzen duzuen tartaloren legenda. Erraldoi begi bakarrekoa, krudela, erabat krudela. Eta orduan, eskututa ardien artean. Eta miren, txikiena hasi zen negar egiten. Miren, harrapatuko gaitu. Miren, iso. Eta bere nebari bururatu zitzaion, bakit, abesti bat eginen dugu baretzeko. Zosua galdu du mokoa, zosua mokoa, zosoak galdu du mokoa, zosua gaixoa, nola kanta, nola xirula, nola kanta, zosoak. Eta horrela pixkanaka, eskututa, joan ziren ardiekin, tartalok edukitzen zuen ukuilurantz. Utzi zuten gerorako, ihes egiteko plan bat asmatzearena. Benga, jarraituko dugu horrela eskututa, eta gero ja ikusiko dugu zer eginen dugun. Benga ba. Tartalok, bere artaldea, sartu zuen ukuiluan. Eta sartu bezain pronto, atea itxi, eta lehenbailen ireki bera sartzeko. Eta ukuiluan hasi zen zailkatzen ardi kendu hemendik. Zailkatzen aurrak bilatzeko. Abestia entzun zuelako eta gizakien usania nozitu zuelako.
Orduan haurrak aurkitu zituenean, sekulako jateko gutizia piztu zitzaion. Eta haurrak geratu ziren, hain beldurtuta, ara, janan gaitu, ai, ez zekiten zer egin, are gutxiago txikienak. Eta gainera Tartalo, handik joan sua piztera baino lehen, eraztun magiko bat, eraztun zalatari bat, haur bati, Mikeli, sartu zion atz batean. Joan zen, eta aurrak geratu ziren, a ber, zeo zer asmatu behar dugu, miren, zu gurekin konparatuz txikiena zara, orduan zuretzat asko errezagoa izanen da, zirrikitu bat aurkitu, esian, eta gero kanpotik atea irekiko diguzu, eta guk iez eginen dugu, bale, miren! Eta miren, naiz eta txikia, naiz eta beldurtuta, oso ongi egin zuen, agindakoa, atea ireki eta aurrak hortik atera ziren. Baina atera bezain pronto, erantzu zalataria hasi zen oihu egiten. Iez egiten ari dira. Mikelek ezin zuen, atzetik kendu. Tartalo! Eta hasi ziren korrika egiten, norantz! Ezagutzen zuten herria ez zen existitzen. Mikel eta Ani justu Santziki auzoan bizi ziren, eta konturatu gabe helbide horretarantz joan ziren. Baina aurkitu zutena etzen haien etxea, etzen orain eraikita dagoen auzoa, iturburu bat zegoen, itur txiki, baina hori etzen balio, haiek eskutatzeko. Tartalo bien bitartean, lasai asko, altua eta handia zelako. Beraien pausoak, klaro, askoz luzeagoak ziren eta orduan, berarentzat oso erreza zen, aurren atzean joatea. Aurrak, ez dago hemen eskutatzeko tokirik. Ai, Tartalo, gero eta hurbilago dago, norantz orain. Eta joan ziren justu mugarteraino. Mugartean bazegoen urmael bat. Eta urmael horretan, erabat nekatuta, ahozpean geratu ziren, deskantzu bat hartzeko. Eta Tartalo ailegatu zen une horretan. Hemen zaudete, hemen gaude! Shhh! Erantzu zalatari horrek, iez egiten zuen. Hemen gaude! Shhh! Gertatu zena, momentu horretan, ikaragarria izan zen. Tartalok, justu, gure aurrak harrapatzera zijoanean, haize bolada batek, leskak mugitu zituen, eta bata altua eta sendoa Tartalori zartu zitzaion begian. Ze mina ez da zen nolako juak egiten zituena Tartalok. Eta are gehiago, Mikel, horretan, dena ikusten, eraztun zalatariarekin. Eta ate bat agertu zen, eta kolpe batez, eraztunak kendu zion. Piu, piu, ua, piu, ua. Erantzun zalatariak, hemen nago, eta Tartalo, itxua, ezer ikusi gabe, baina bai entzuten bere erantzun zalatariaren ahotsa, urmalelean sartu zen, eta ito zen igeri egiten etzekierako. Piu, ua. Ateak, erantzuna ez jangarria zela behin ikusita, botazun. Eta sakontasunean galdu zen betiko. Zen olako abentura, zen nekatuta, ze galduta, ze etxita, eta orain zer eginen dugu, abentura ez da bukatu. Nola itzuliko gara gure
garaira. Zer egin dezakegu? Eta pentsatu zuten, gure garaitik atera gintuen egoera errepikatu badugu, orduan gauza bera gertatuko zaigu. Guazen atxunak hartzera, guazen lehen txikoriaz beteta zegoen zonaldi horretara, zubingo alderantz. Eta egiten dugu gauza bera. Amona gorri-gorria, atxunak azkazuria, putzegin, eta ega. Gehiago. Amona gorri-gorria, atxunak azkazuria, amona gorri-gorria, atxunak azkazuria. Bai, ala ez. Lortu zuten, ala ez. Bai. Haziak desagertu zirenean, orain mutiloa eraikita dagoen bezala ikusi zuten. Eskerrak.